Bueno, ja txapelketin bukaera jaugea, eta azkeneko bikotie jasoko deu, Eider Tolosa eta Alierni Tolosa. Hernani tiatot, eta 14 eta 17 urte dazkebe. Txalo beroak. Pixka bat poz, euna ondo hasteko. Etxin, wodin, jala! Pasako gera gaurkuan, kantuak eta irintziak, San Juan begiko herria. Txapelketa lagunak bihurtu gera, denbora pasa bezala, gozatu dezagun denok, merezia dugu eta hori aia.
Bukatu aurretik eskerrak eman nahi genizkieke Lourdes Alkortari eta familiari. Jaialdi guztiak antolatzen ibiltzen direneri ta Euskal Herriko trikitizale